Bueno, ikusiko dugu orain. Bale. Grabatzeko, konferentzia bat grabatzeko, ba, ikusi duzue, erabili dudan lehenengo, nik grabatuko dut bi eratan, bale? Konferentzian egonda, sakatzen badugu hiru puntuetan, sakatzen dugu grabatu konferentzia, eta hasten denean grabatzen, hemen agertzen da, grabatzen botoi bat. Amaitzen duenean, bidaliko digu mezu bat gure korreora, eta hor bertan ikusiko dugu ja grabaketa, bale? Badago beste era bat, behar bada batzuek ezagutzen duzue Loom. Loom da, gehigarri bat, Chromeko gehigarri bat, esango dizuet baita ere gero zer den gehigarri bat. Programa txikiak dira, Chromeren, ba, hori, Chrome zabaltzeko eta gauza gehiago egiteko Chromerekin. Bat da Loom, grabatzekoa, baina bakarrik uzten ditu 15 minutu grabatzen, bale? Erabiltzen badugu horrelako estentsio bat. Baina jaisten badugu Loom programa, bere orritik, jartzen baduzu Googleen descargar Loom, ya está, deskargatuko duzue problemarik gabe. Honek egiten du grabaketa eta ez dauka mugarik, bale? Egiten du, 2 ordu, 3 ordu nahi zuena, bale? Ez dauka inolako mugarik. Venga, grabatzen ari gara ja bestearekin, hasiko gara grabatzen honekin. Hemen badaukagu hiru aukera, screen gehi kamera, kamera hemen dago, baina oraindik ez da agertzen, nik ez dut nahi kamera, bakarrik nahi dut pantaila, orduan screen only sakatzen dut eta kito. Full screen, ba bai, pantaila osoa. Kamera, nik ez daukat jarrita orain, desaktibatu dudalako hemen. Eta aurikularezko mikrofono hori dira erabiltzen ari naizenak. Momentu batean, mikrofono gehiago baldin badaukazu, hemen aukeratu behar duzue zein erabili, bale? Ni orain erabiltzen ari naiz inalambriko bat, aurikularezko mikrofono, hori aukeratuko dut. Normalean erabiltzen baduzue portatil batean, izango da el Realtek edo ez dakit zer, bale? Baina, aukeratzen duzuenean ikusiko duzu hemen mugitzen dela hitz egiterakoan, eta esan duzu, bueno, ba, ya está, ondo dago. Bale, ba, start recording, egingo du, cuenta atrás bat, eta hasiko da grabatzen. Bale, badago grabatzen. Hemen daukat botoi bat gelditzeko, amaitzen dudanean sakatuko dut stop hemen, eta utziko dio grabatzeari, bale? Venga, eh? Hori zuzen gordetzen da, amaitu bezain laster, stop sakatzen duzunean, bidaltzen zaitu bere orrira. Eta hor daukazu ja bideoa. Momentu bere bertan, eh? Hor bertan amaitu bezain laster. Gero hortik deskargatu ahal duzu, partekatu ahal duzu esteka batekin, nahi duzuna, bale? Venga, bale. Ai, venga, batzuetan hor galduta. Bueno, ba, hori, bideoan badaukazue, bideo horietan badaukazue, ba, sartzeko era guztiak, edo, bueno, ikusiko dugun guztia, bale? Lehenengo izango da, gela sortu eta ikasleak gehitu. Eta leiho nagusia ikusi, zer dagoen leiho nagusi horretan. Venga, ba, sortuko dugu gela bat, eta hasiko gara ikasleak gehitzen. Zuek egin ahal duzue nirekin batera, bale? Sortu gela bat, eta joango gara probatzen. Bueno, lehenengoa izango da Classroomera joatea. Classroomera joateko, kokatzen bagara adibidez Gmailen edo Driveen, normalean G Suite aplikazioetan, berti agertzen zaizkigu hemen 9 puntu. Laukitxo bat, 9 puntuekin. Hemen badaude Google Suiteko aplikazio guztiak. Guztiak daude hemen, bale? Orduan, aukeratzen badut ikasgela edo Classroom, joango naiz Classroomera, bale? Eta hemen, joan baita ere pixka bat ohitzen, Googleek erabiltzen dituen, bale, erabiltzen dituen ikur batekin, batzuekin. Adibidez, gehi hau, gehi hori agertuko da leku askotan. Izango da zeo zer gehitzeko, kasu honetan gela bat. Bale? Baina dokumentua gehitzeko, sortzeko eta bat. Bueno, ba, sakatzen badugu hor bertan, nik hemen ditu ja, egin ja ditudan gela guztiak, bale? Classroomen, baina sortuko dut berri bat. Ba, sakatu gehi eta sartu ikasgela. Edo sortu ikasgela, kontuz. Sortu edo sartu, sartu izango da ikasleentzat. Ikasleei ez zaie agertuko sortu. Venga, ba, sortu ikasgela, eta menu bat agertuko zaigu. Menu horretan ni normalean bakarrik idazten dut izena. Idatzi ahal dira beste gauza batzuk, atala, gai, ikasgela, baina ni normalien izena. Ba, bueno, Munoa El Pilar. Bale? Hori izango da nire gelaren izena, eta horrekin nahiko sortu, eta ya está, eginda dago gela. Bale? Baina jartzen baduzu adibidez materia hori ikasgaia dela, bakarrik da ikasgai horretarako edo ikasgai guztiak sartzen dira barruan? Gero ikusiko dugu ikasgaia, lasai, lasai. Eta gaia. Vale. Venga, batzuetan luzatzen da, baina bueno, venga, ya está. Badago, sartu da, bale? Badaukagu sortuta gela, ez daukagu ikaslerik, ikusiko dugu nola jarri eta bar, baina bueno, ikusiko dugu pixka bat gainetik, ba, hori, leiho orokorrean daukaguna. Hasteko daukagu hemen menu bat, korrontea, ikasgelako lana, jendea eta notak, bale? Venga, korrontea zertarako erabiliko dugu? Ba, zeo zer partekatzeko gelan. Baina kontuz, hor ez dira jartzen lanak eta materialak eta bar, eh? Hor komentarioak bakarrik, iruzkinak. Irakasleak ikasleekin egin nahi dituen iruzkinak, edo aldrebes ikasleek irakaslearekin. Ba, atzoko klasea oso ondo egon zen, edo hau ez nuen ulertu, edo ez dakit zer. Bakarrik dira iruzkinak, komentarioak, chat antzeko bat edo, bale? Edozein gauza publikatu nahi badut hor, bakarrik sakatu behar dut, eta ya está, idatzi, zer partekatu nahi dudan, bale? Baina, iruzkinak dira, komentarioak besterik ez, eh? Hor bertan baita ere agertuko dira, korronte horretan, agertuko dira irakasleak sartutako material guztiak eta lanak. Baina abisu bat, eh? Ba, irakasleak sortu du material berri bat. Irakasleak sortu du lan bat berria edo. Bale? Egongo da abisu bat, jakiteko ikasleak publikatu duela zeo zer irakasleak. Bale, eta hemen, ohituko gara ja beste botoi batekin. Gero ikusiko dugu hobeto, baina beitu, hemen agertzen da, norekin egin nahi duzu iruzkin hau? Bueno, de Munoa el Pilar edo beste gela batzuekin. Normalean egingo dut nagoen gelakoekin, ezta? Baina, bueno, badaukat aukera baita ere egiteko beste gela batean, iruzkin berbera. Ikasle guztiekin, edo bakarrik hemen, ez da inor agertzen, inor ez dagoelako, baina, jo, ba, entxufatu zaude. Badago konexioa entxufe hauekin? Badakizue, konexioa dagoen entxufe hauekin? Bai, jarri dut eta... Bai. Ba, ez du kargatzen. Bubu. Non dago beste entxufe bat, funtzionatzen duena? Hemen daukazu hori da hor. Bai, baina ez ez, bai, egon behar da. argirik, eh? Egon behar da korronterik, ez da? Hemen daukazu beste bat. Bai. Bota segi. Bueno, hemendik, hor. Pi, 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 pi. Bai, ikonoa hemen. Bateriarena. Bateriarena ez da agertzen. Bai, ba, arazo bat, bueno, arazo teknikoak, eh? Hauekin ere ohitu behar gara, eh? Bai, orain badago arazo. Bueno, ba, arazo tekniko hauekin baita ere ohitu behar gara, eh? Informatika baldin badauka, ba hori ba, gauzak erreztatu eta, pilo bat aurreratu, baita ere, batzuetan arazo teknikoak konpondu behar, bale? Hori da beste gauza bat de kompetentzia digital. Bueno, venga, ikasle guztiekin partekatu ahal dugu, nik ez daukat ikaslerik, orduan ez dira agertzen, izatekotan hemen agertuko zen zerrenda bat, eta aukeratu ahal dut norekin partekatu. Guztiekin edo bakarrik batzuekin. Gehitu botoian, agertzen da zer gehitu ahal dudan, bai lanetan, bai hemen iruzkinetan. Bai lanetan, bai materialean, leku guztietan, beti gehitu ahal dut Google Driveko dokumentu bat, esteka bat internetera, fitxategi bat, ordenagailukoa, edo YouTubeko bideo bat. Ikusiko dugu lasaiago, bale? Venga, orduan, hemen bakarrik iruzkinak egin, bale? Zer? Ez doa aurreratzen, eh? Bai, hori gero ikusiko dugu hobeto, leiho hori, eh? Bakarrik da ikusteko botoi hau agertzen dela leku askotan eta orduan hauek pixka bat gainetik ikusteko. Venga, ikasgelako lanean. Zer aurkitzen dugu hor? Ba hor bertan bai jarriko ditugu lanak eta materialak. Hor utziko dizkiegu irakasleei lanak eta materialak. Hor daukagu sortu, bale? Eta orduan hor daukagu sortzeko zer? Lan bat. Ikasleek egin behar duten lan bat. Lan galdeketaduna. Normalean formularioak, testak, azterketak nahi baduzue, bale? Galdera bat da hori bakarrik galdera bat, oso gutxitan erabiliko dugu. Normalean test bat erabiliko dugu galdera batzuekin, batzuekin. Galdera bat egiteko bakarrik izan behar da oso zehatza, ezta? Orduan oso gutxitan erabili. Materiala, eta materiala da kontsultatzeko materiala. Desberdindu ondo, lana eta materiala. Lana da ikasleak zeo zer egiteko, eta materiala da guk uzten diegun fitxak, estekak, YouTube bideoak, berak informazioa bilatzeko gai bati buruz. Aztertzeko eta abar. Berrerabili argitalpena da beste gela batean edo beste momentu batean erabili dudan hori lan bat edo material bat, esaten dut, ui, ba orain erabili ahal dut baita ere gela honetan. Ba, hartu ahal dut beste gelatik eta ekarri. Gaia izango da beti lehenengo gauza. Normalean egiten dituzue gelak, mailaka. Seigarrena, seigarren B, bosgarrena, bosgarren B. Gero hor barruan, bakoitzak egingo du bere antolamendua. Normalean gaika. Mate, euskera, inguru, natura, gazte, bale? Joango gara sortzen gaiak. Hori izango da lehenengo gauza. Jendea, hor barruan egongo dira ikasleak. Eta orain ikusiko dugu nola gehitu, bale? Eta notak. Notak, hemen agertuko dira nota guztiak, taula batean, eta ya está, bale? Venga, ba, hasiko gara gehitzen ikasleak. Eta ikasleak gehitzeko berriro, bueno, irakasleak, jarri ahal dugu irakasle bat baino gehiago, baina normalean ez. Zikloka lan egiten baduzue, edo maila batean bi irakasle eta jarri nahi baduzue, biok egon nahi baduzue, gela guztietan, ba, ya está, jartzen duzue, nik sortu dut gela, baina gehitu ahal dut irakasle bat, hemen bere emaila idatziz eta ya está, bale? Venga, baina gonbidatuko ditugu ikasleak. Sakatzen badut gehi ikurrean berriro, esaten dit, idatzi izena edo helbide elektronikoa. Joan ahal naiz idazten helbide elektroniko guztiak banan-banan, baina noski hori da pixka bat, venga, pixka bat, luzea, edo egin ahal dut, hasiko naiz monoarekin, edo baldin badaukat nire Driven edo Excel batean, edo Word batean, baldin badaukat ja nire ikasleen emailen zerrenda, normalean izango duzue. Gelako zerrendan, badituzu izenak, abizenak, jaiotze data eta ez dakit zer, ba egin zutabe bat, jartzeko baita ere ikasle guztien emailak. Orduan, baldin baditut eginda, badago kargatzen, bakarrik kopiatu behar ditut eta itsatsi. Eta horrela gonbidatuko ditut guztiak batean, bale? Kopiatzen ditut, hala, abian oraindik, venga, venga. Ia konpondu egin den dana, jarri txatean entzuten duzuen ondo, ala ez, bale? Jakiteko. Bueno, gelditu gara. Gelditu gara justu ikusten nola gonbidatu ikasleak, bale? Orduan ikusiko dugu, a ber, non daukadan orain, pi, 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 bale. Bale, hemen geuden eta kopiatu behar genituen email guzti horiek gero gonbidatzeko, bale? Orduan, hartuko dut lehenengotik azkenengora arte, eskuineko botoiaz egingo dut kopiatu, eta baldin banoa gelara ikasleak gehituko ditut, eta hemen eskuineko botoiaz pegar, bale? Kontuz oraindik gonbidatu ez da agertzen aktibaturik, grisa dago. Sakatu behar dugu behan, Bilaketa emaitzak, orain bai gelditu egin dira guztiak, eta orduan gonbidatu, bale? Beste arazo bat. Eta hori ere bada, entzun momentu batean, venga. Entzun. Nik badaukat orain arazo bat. Saiatu naiz gonbidatzen, bai El Pilar, bai Monoakoak, eta esaten dit ezin direla gonbidatu. Hori da barruko arazo bat, hemengo arazo bat eta El Pilarreko arazo bat. Administratzaileak, jesuiteko administratzaileak, ba hori, IKT, eskolako IKT edo zuzendariak administratzen duena, esan behar dio Classroomi onartzeko beste dominuko jendea, edo zuek apuntatzeko beste dominuko geletan. Hemen arazoa, zuek ez duzu izango arazoa, ikasleekin. Hemen arazoa da, ni naizela dbegunezerola.net, hori da nire domeinua, zuen domeinua da munoaeskola.net, eta elpilarrekoa elpilareskola.net. Orduan, suposatzen da taldeka doazela. Eta normalean bakarrik gonbidatu ahal duzu zure domeinukoak direnak gela batean. Administratzaileak aldatu ahal du hori, eta jarri ahal du, ez gonbidatu ahal dut edo nor, edo nire domeinukoak direnak apuntatu ahal dira edo non, bale? Hori hitz egingo dut zuekin, Izan eta Joli, eta saiatuko, bueno, esango dizuen nola egin. Dena den zuek ez duzu izango arazo hori. Gonbidatu duzue jendea? Eta problemarik gabe, ez da? Domeinu berberakoak zarete. Eta ikasleak izango dira baita ere domeinu berberakoak. Munoaeskola.net edo pilareskola.net, bale? Eta orduan zuek ez duzue izango arazo hori, bale? Nik, bueno, hurrengo egunerako konponduta badago, bai, jarriko zaituztet, bale? Bueno, beitu hor agertu da bat bakarrik gonbidatua. Baina, bueno, egingo dut frogak egiteko, egingo dut beste batzuekin, edo batekin behintzat. Bale, egingo dut behintzat batekin, beitu hau da, ikasle 02 da, webunean erabiltzen dudan nik, ba hori, frogak egiteko, ez da? Praktikatzeko edo. Eta hori da, webgune zerola.net, honekin ez daukat arazorik, nire domeinukoa da. Baina zuek ere ez duzue izango, behintzat ikasleekin domeinuko berberakoak direlako. Gonbidatu nahi baduzue kanpoko bat, Munoa eskola edo Pilar eskola ez den bat, orduan bai aktibatu behar da hori, administratzaileak aktibatu behar du aukera hori, bale? Baina, bueno, venga. Normalean ez duzu izango arazo hori. Nik badaukat hemen bi ikasle gonbidaturik ja, bale? Eta orduan, aurrera jarraitzeko ikusiko dugu nola jasotzen duen ikasle horrek gonbidapena, bale? Venga, bueltatuko gara pixka bat. Korrontera, eta jarraituko dugu ikusten pantaila. Eta gero ikusiko dugu ikaslearena. Venga, pantaila honetan zer gehiago dago? Ba, hemen badituzue ezarpenak. Baina ezarpen horietan agertzen da berriro ikasgelaren xehetasunak eta orokorrak. Hemen bai, sartuko gara beste momentu batean, ikusteko mi konferentziak nola antolatu hemendik. Bale? Beitu, lehen esan dut, Drive, Gmail, formularioak, guztiak bateratuta Classroomen barruan. Konferentziak baita ere, hemendik bertatik egiten duzu konferentzia bat ikasleekin, bale? Hemen daude orduan, ezarpenak, normalean ez dugu ezer ukituko, bakarrik Meetarena. Baina hori ikusiko dugu. Itxiko dugu, eta hemen badaukagu beste gauza, bueno, importante txiki pare bat. Ikasgelaren kodea, hemen daukat, ikasgelaren kode bat. Kode honekin ikasleak sartu ahal dira gelan. Bale? Egin behar dutena da Classroomera joan, eta lehen egin dugun moduan gehi botoian jarri sartu gela batean. Eskatuko dio kode bat, kode hori izango da. Kode hori ematen diogu korreo batean edo idatzita, bale? Eta jarriko dute eta sartuko dira. Hemen, Meeten esteka. Ez dugu egingo oraindik, ikusiko dugu gero aurrerago Meet, bale? Eta sakatzen badugu berriro ezarpenetan, hemen agertzen da gonbidapen esteka. Esteka hau kopiatzen badugu, hemen bertan sakatuz, kopiatu da ja, esteka kopiatu da, banoa Gmailera, bidaltzen dio Gmail bat ikasleari, itsasten dio esteka hori, sakatzen du eta sartzen da. Bale? Hori da bigarren era sartzeko ikaslea. Baina erabiliko dugu, nire ustez, errezena dena. Nik gehitu dut ikasle hori nire gelan ja. Orduan, zer gertatu da? Ikaslea, bale, Pilar, orain non dagoen, zein da ikaslearen saioa. Bale, hemen, orain banago ikaslearen Gmailen. Nik gonbidatu dut ikasle 02, eta orain dago bere Gmailen. Ikasle 02 sartu da bere Gmailen, eta hor badauka mezu bat. Invitación a la clase Munoa Pilar. Ikaslea sakatzen du, jaisten du pixka bat, eta hemen dauka botoi bat. Unirse. Bai, ya está. Sartuta dago ja. Eta sartzen da zuzen gelan. Hori nire ustez da erarik errezena. Zuk gonbidatzen dituzu ikasleak kopia-pega hori egiten, eta esaten diozu aizu jasoko duzu mezu bat. Eman unirse eta ya está. Eta bazaude gelan. Ya está, badago ikasle moduan gelan. Eta bitu, bakarrik ikusiko dugu pixka bat, ikasleak badauka baita ere tablón, trabajo de clase eta personas, baina ez dauka notas, noski. Bale? Hemen berak ikusiko ditu edo egingo ditu iruzkinak, hemen ikusiko du bere lana, hemen ikusiko ditu gelakideak, baina ya está, besterik ez, bale? Venga, txikituko dut, eta bueltatuko naiz berriro nire gelara, bale? Venga, hor banago nire gelan ja berriro. Ba, hiru era inbitatzeko edo gonbidatzeko umeak, bale? Edo kodea eman, edo esteka, web esteka eman, edo gonbidatzen ditugunean jasotzen duten emaila. Hori da automatikoa, errezena, bale? Eta hemen badaukagu baita ere, bakarrik beste gauza bat, hautatu gaia, aldatzeko hemengo irudia. Sakatzen badugu hautatu gaia, izango ditugu irudi batzuk, edo igo ahal dugu bat ordenagailutik, bale? Eta hautatu ahal dugu, beste irudi bat hemen agertzeko, besterik ez, bale? Bakarrik buru hori aldatzeko edo personalizatzeko pixka bat. Bueno, leiho orokorrak ez dauka gehiagorik. Ez dauka gehiagorik, bale? Hemen badago beste menu bat, baina da ikusteko gaiak eta bai. Bueno, ba, ikusiko dugu orain ja, jarraituko dugu ikasleekin, eta ikusiko dugu bai, zare nola kudeatu ikasleako, edo zer egin ahal dugu hor ikasleekin, bale? Hasteko, ni badaukat bi ikasle. Bata dago, negrikaz eta bestea grisez. Zer esan nahi du? Honek onartu du gonbidapena, eta badago bera barruan sartuta, baina honek oraindik ez du onartu gonbidapena. Eta ez dago sartuta, bale? Jaso du mezua, baina ez dago sartuta gelan. Unirse hori sakatu arte ez da egongo gelan. Venga, ba bueno, ikasleekin, ikusiko dugu zer egin ahal den. Hasteko, pikatzen badut ikasle batean, hor, pikatzen badut ikasle batean edo bitan edo hirutan, hemen badaukat menu bat, ekintzak. Sakatzen badut, zer egin ahal dut? Bidali mezu elektronikoa. Bai, hasta bidaliko diot mezu elektroniko bat Gmailen bidez. Automatikoki. Kendu gelatik. Eta desaktibatu iruzkinak eta argitalpenak egiteko aukera. Baldin badago bat, iruzkin horietan tontokeria jartzen dituena edo aproposak egiten ez dituena, kentzen dio baimena egiteko. Bale? Esaten diot hor desaktibatu iruzkinak eta argitalpenak egiteko aukera, eta punto. Bale? Eta kentzen dio baimena. Hemen, baita ere, beste hiru puntu daude. Eta berdin, bidali mezu elektronikoa. Ba, ya está. Bestean agertzen zena baita ere. Eta hortik zuzen hori sakatzen badugu, bueno, sakatuko dut, baina ez dauka inolako historiarik. Zabaltzen da Gmail eta bidaltzen dio mezua. Zabaltzen da ja leihoa mezua bidaltzeko, bale? Ikasle 02, gaia, pa, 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 bidaltzen dio mezua, bidali, ya está. Bale? Horregatik, esaten dut, kudeatzen du dana batera. Gmail baita ere, ez gara hortik atera behar, ezertarako gauza pilo bat kudeatzeko. Venga, eta hemen agertu zaigu beste botoi bat, gonbidatu tutoreak. Hor agertzen ez bazaizue, batzuetan ez da hor agertzen, eta batzuetan agertzen da hemen hiru puntuetan, bale? Agertzen ez bazaizue, hiru puntuetan egon ahal da. Baina egingo dugu hori, gonbidatu tutoreak. Eta zer egingo dugu honekin? Venga, hala, ez kolgatu berriro, baina. Zer egingo dugu honekin? Tutorei gonbidatuko diegu astero, hilero edo egunero jasotzeko txosten bat, gelan egin dugunarekin. Gero berak aukeratuko du astero den, edo hilabetero den, edo egunero den, bale? Zer egin behar dugu? Ba hori, bere korreoa jarri, gurasoen korreoa jarri. Hemen, noski, nik batzuetan esaten dut, bueno, normalean, ba, ikasleek izango dute korreo bat, gurasoek ezagutuko dute, ezagutu behar dute, baimena eskatu behar diezue gurasoei korreo bat egiteko ikasleei 14 urtekoak baino beherakoak baldin badira, hori kontutan hartu, beti eskatu behar diezu baimen bat, eta orduan, ba, bueno, baimena horretan, ba, suposatzen da gurasoek sartu behar direla noizean behin kontu horretan, ikaslearen kontuan, bere semearen kontuan, ikusteko zer egiten duen, zer ez duen egiten, nola erabiltzen duen, ea erabiltzen duen Gmail beste batzuekin bidaltzeko mezuak. Suposatzen da eskolakoa bakarrik dela kontu hori. Orduan gurasoek noski noizean behin sartu behar dira. Orduan, zein jarri hemen? Nik erabiliko dut orain korreo berdina, ikaslearena, ez konplikatzeko gauzak askorik. Baina noski nik hemen tutorearen eta ikaslearen korreoa berdina baldin bada, nik idatzi nahi badio zeo zer ama edo aita bati, umeak ikusiko du baita ere. Eta hori ez zait komeni, bale? Batzuetan ez dute enteratu nahi. Orduan hobe batzea baita ere gurasoen korreoak eta erabili gurasoen korreoak honetarako, bale? Nik orain bakarrik ikusteko nola doan, jarriko dut berriro berdina, el ikasle 02, bale? Baina normalean, ba, eskola batzuetan egin duzuena izan da korreo bat ikasle guztiontzat eta beste korreo bat guraso guztiontzat. Nola? Ba hemen, ikasle, hemen agertzen ze, lehen agertzen zitzaidan gonbidatu tutoreak, ya está. Eta agertzen ez bazaizu hemen, agertuko zaizu hemen. Beitu, hemen adibidez, orain agertzen zait hemen, hiru puntuetan. Bale? Baina onartuta egon behar da, Ikasle hau sartuta dago, baina hau ez. Bai, zu daukazu sartuta, a ber. Onartu du, beste ez dagoelako, baina me sale enviar un correo. Vale. A ber, kenduko dut. Batzuetan, nongoa da korreo hori? Hemengoa? Bai, irakasle batena. Vale. Bueno, ba, momentu baten izan da beste arazo bat. Behar bada berriro administratzaileak, joe, ohitu behar naiz pasatxo bat baino lehen egoteko ba administratzaileekin eta ikusteko ondo dagoela dana. Berriro administratzaileak, jesuita administratzaileak aktibatu behar du aukera hori. Que los profesores puedan invitar a tutores. Behar bada ez daukazu aktibaturik zuek, El Pilarreko baten batek, baldin, bueno, El Pilarreko baten batek aukera hori baldin badauka idatzi txatean. Behar bada El Pilarren badaukazu aktibatuta eta hemen ez. Bale? Orduan hori beste aukera bat da, baina administratzaileak egin behar duena. Jesuit administratzaileak. Jarri behar du en Classroom que los profesores puedan invitar a los tutores de los alumnos. Bale? Aktibatu behar du. Venga, aktibatuko dute egun hauetan administratzaileak eta orduan problemarik gabe. Bueno, bai, inbitatu dut, bale? Tutorea. Joango naiz kontu horretara, Venga. Vale. Banago ikasle 02 kontu horretan. Ikasle 02, suposatzen da orain gurasoena dela. Ba, baldin banoa Gmailera, a ber, eske hemendik ez dut ikusten eta venga, baldin banoa Gmailera, vale. Eta baldin banoa recibidos, hor daukat, beitu. Jaso du ja mezu bat. Recibe resúmenes de Google Classroom para tu hijo o hija, vale? Sakatzen badut, vale? Suposatzen da orain, aita edo ama naizela, eh? Korreoan agertzen da, jaso nahi badituzu ba, txostenak edo eman aceptar. Tutoria baldin ez bazara, okertu naizelako ni, ba, jarri. Baina, bueno, normalean bai ondo, ez da aceptar. Eta orduan, zein korreoarekin jarraitu nahi duzu? Con ikasle 02? Bai. Honekin dago ondo. Eta orduan ja, agertzen zaizu hemen. ¿Con qué frecuencia quiere recibir un correo electrónico con un resumen de la actividad del alumno? Va semanalmente, a diario, pero no recibir comunicaciones, vale? Utziko dugu semanalmente, eta astero jasoko du, gurasoek jasoko dute txosten txiki bat. Ba, aste honetan egin ditugu lan hauek, pam, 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 eta ya está. Bai, automatikoki jasoko du korreoa Gmailen. Egin duzuenarekin gelan aste osoan, bale? Horrela uzten badu, semanalmente, ba horrela egingo du, semanalmente. Venga, eta hemen, ikasle eta leiho orokorrean, ba, gutxi gora behera, ba dana daukagu ikusita, bale? Hemen dituzu hiru erak, gonbidatzeko jendea, eta venga, joango gara hurrengora. Nola sartu ikasleak gelan? Bueno, ja ikusi dugu. Baita ere, bale? Hiru modu dituzte sartzeko, eta errezena da hori, guk gehitzea eta haiek jasotzea mezua. Venga, ba, sartuko gara ja, galderak egiten eta materialak sortzen, bale? Joango gara ja, ba, betik, ba, bueno, benetako mamira, bale? Venga, ba, gaude hemen berriro gure gelan, eta joango gara ikasgelako lanera. Hemen bai ja hasiko gara benetako lana, materialak eta bar jartzen. Eta hasiko gara lehenengo gauza, lehen komentatu dizuet, sortzen gaiak. Hori izango da lehenengo gauza. Sortuko ditugu gaiak gero ondo antolatzeko material guztiak. Matematikarena dena, matematika gaian. Euskararena dela, euskera gaian. Bueno, ba, hasiko naiz egiten adibidez lehenengoa mate. Bale, gehitu. Gehitzen dudanean ba, gehituko dut. Bueno, gehituko ditu jala batzuk. Berriro, beste gai bat, orain jarriko dut euskera. Eta beste bat, jarriko dut, ba, adibidez, inguru. Beste gai bat, inguru. Bale, horrela joango naiz gehitzen gai guztiak. Be bada asignatura bakoitzerako gai bat. Gero antolatzeko material bakoitza eta lan bakoitza bere lekuan, dagokion lekuan. Bale? Hori izango da beti lehenengo pausoa, eh? Sortu ahal dira gaiak gero baita ere, eh? Baina lehenengoa, ba, bueno, antolatzen du ja nire gela, erabiliko ditudan gai guztiekin. Venga. Ba, hasiko gara materialarekin. Galderarena gero ikusiko dugu oso sinplea da. Eta denbora daukagun denborarekin, amaitzeko gaur materialarekin, eta behar bada zuek ere pixka bat praktikatzeko orain, astiro bagoaz, ba joango gara ikusten, bale? Venga, orduan, sortuko dugu orain materiala. Eta sakatzen badugu, materialean agertzen zaigu leiho bat. Leiho hori askotan errepikatuko da, sortu materiala. Materiala da, kontsulta materiala, eh? Oraindik ez da lana. Kontsultatzeko materiala. Venga, ba, lehenengoa jarriko diogu izena, izena jarri arte ez da aktibatzen argitaratzekoa, eta batzuetan pasatzen zaigu. Egiten dugu dana, ui, ezin dut argitaratu, ez ez dauka izenik, eta izan behar du izena. Bale? Venga, jarriko dugu ez dakit. Hala, nik beti jartzen dut berdina, ornodunak. Ornodunak. Eta hemen jarriko diot, nahi badut, deskribapen bat. Material horren deskribapen bat. Ba, hemen daukazu informazioa ornodunei buruz, ya está. Hemen daukazu informazioa eta materiala ornodunei buruz. Venga, orduan, zer egingo dut orain? Ba, gehitu informazio hori. Eta nondik gehitu ahal diot informazio hori? Lehenengo metodoa, Google Drivetik. Sakatzen badut Google Drive, zabaltzen zait leiho bat, eta hor badaukat eskura nire kontuaren Google Driveen ditudan dokumentu guztiak. Pixka bat sailkatuta daude, hemen agertzen dira azkenak, bale? Egin ditudan azkenak, kargatu ahal dut. Venga, a ber, arazoen bat baldin baduzu esan, eh? Ez doan aurreratzen. Venga. Ez doan aurreratzen ikusi ondo pixka bat nola kudeatzen duen Drive. Beitu, nik orain baditut eskura Driveko dokumentu guztiak. Eta ez nago Driveen. Horregatik, esaten dut, beti dana lotuta. Kargatu ahal dut ordenagailutik, hori agertzen da gero. Nire unitatea da joan ahal naiz eta hor karpetaz karpeta joan bilatzen dokumentua, edo baldin badaukat ezardunen artean, favoritoen artean, hor agertuko dira. Bale? Nik hartuko dut orain azkenak, suposatzen dut hemen izan behar dudala, ba hori, ba, dokumentu bat ja prest, ornodunei buruz informazioa emateko, orain erabiliko dut edozeina, hau, eta ya está, bale? Baina suposatzen da, izango duzuela ja prest dokumentu bat. Venga, gehituko dugu orain, esteka bat. Hemen itsatsi behar diot esteka. Eta esteka noski aurretik izan behar dut prestaturik. Ni baldin banoa eta bilatzen badut adibidez, hala, ornoduna Wikipedia, bale, ba esteka hori eman nahi diot. Wikipediako esteka bat, ornodunei buruz hitz egiten duena. Ba, orduan, sakatzen dut estekan eta kopiatu, eta nire gelan itsasten dut. Bale? Noski lehenik izan behar dugu ja prest esteka hori. Kopiatzen dugu esteka eta itsasten dugu, besterik ez. Bale? Venga, berdin, gehituko dugu, bueno, fitxategia. Fitxategia agertzen da leiho berbera, baina orain kargatu erabiliko dugu. Egingo dugu browse bilatzeko ordenagailuan, ordenagailuan bilatuko dugu dokumentu hori, eta txertatuko dugu. Ya está. Bale? Venga, eta gehitu YouTubeko bideo bat. Ba, berdin, hemendik bilatu ahal dugu zuzen-zuzen, jartzen badugu hor bilatzeko ornodunak, ba, agertuko dira ornodunei buruzko bideoak. Baina hori ez da izango normalena. Normalena izango da ja zuk YouTubeen, bueno, bilatuta izatea ja bideo hori, bale? Izan behar duzu ja helbidea edo bideoa gordeta. Hala, suposatu hau dela, bale? Suposatu hau dela partekatu nahi diedan bideoa, ba berdin, kopiatu helbidea eta hemen jartzen diot URL eta pegar. Ya está. Hor agertzen da, nahi dudana gehitu, bale? Orduan beitu oso erreza dela, hemen bertan baita ere itsatsi ahal dut helbidea, bilatu eman, agertzen da eta gehitzen dut. Bale? Orduan, era errez batean utzi ahal diegu material hori. Bideoak, estekak eta dokumentuak, bale? Ni jarri diet hiru, ba bueno. Venga, bagoaz eskuineko leihora. Eskuineko leihora. Oraindik ez dago publikatuta, materiala. Eta eskuineko zutabean zer daukat? Norentzat da lan hori? Ba, normalean dagoen geletarako. Aukeratu ahal da beste gela bat. Baina normalean dagoen gela. Orain bai, ikasle guztiontzat, hemen kendu ahal ditut ikasleak, ala guztiei eman. Orduan badaukagu aukera personalizatzeko baita ere lanak, norentzat edo nori eman, bale? Eta hemen gaia importantea, ez dago gairik, bai, hemen hau egongo da inguru barruan. Klikatzen dut gaian eta esaten diot inguru barruan jartzeko. Dena den okertzen bagara ez dago problemarik, bale? Ez du jarriko gaia. Argitaratzeko baditugu hiru aukera, argitaratu, programatu egunen batean egiteko, programatzeko adibidez astelehenerako, hala. Hau nahi dut agertzea ikasleentzat astelehenean. Ba, jartzen dut 5, gero hemen jartzen diot ordua, eta kito, eta ordu horretan publikatzen da gelan. Utziko dugu normal, edo gorde zirriborroa, gordeko dut, oraindik ez dut amaitu, gero berriro sartuko naiz material gehiago jartzeko edo, eta utziko du zirriborro moduan, bale? Orain, argitaratuko dugu zuzen-zuzen, bale? Argitaratu dut, zuzen, eta bitu gertatu zaidana, eta zuei gertatuko zaizue batzuetan. Ahaztu zait jartzea gaia, eta bitu nola agertu zait lana, inguru kanpoan. Orduan ja hasten naiz nahasten gauzak. Bueno, ba, ui, jarri behar dut inguru barruan. Ba, bueno, joango naiz berriro lanera, hiru puntuetan sakatu, eta hemen daukat editatu, ezabatu edo kopiatu esteka. Bueno, editatu. Berriro editatzen da, eta orain bai esaten diot, gaia dela inguru. Eta gordeko dut. Orain lana dago inguru barruan. Bale? Orain badauka ja inguru barruan lana. Bale, ba, hau da materiala, ikasleak kontsultatuko du materiala, eta ya está. Kontsulta, eta gero ikusiko dugu atzean egongo da galdetegi bat, edo ez dakit zer, edo lan bat, bale? Orduan, materiala gehitzea erreza. Venga, ikusiko dugu lana, eta ja hor utziko dugu, eta behar bada praktikatuko duzue pixka bat lan bat jartzen edo, bale? Orain da lan bat. Orain bai ikasleak egin behar du zeozer, bale? Bai egin behar du zeozer. Orduan, badaukat bi prestaturik pixka bat, bat izango da deskribapena. Bale, deskribapena. Eta hemen jarri ahal diozue argibideak, ba, hala, irudian edo marrazkian ikusten duzuna deskribatu, bale? Orain, egingo dudan izango da, ikasle guztiei ematea dokumentu bat, argazki batekin, gero haiek azpian, deskribatzeko irudia, bale? Sinpleena. Gero badaukat beste bat, galdera batzuekin. Baina ja, aplikatu ahal da edozein dokumentutan. Bueno, ba, gehitu behar diet dokumentu hori. Bilatuko dut Google Driveen. Google Driveen daukat gordeta, eta deskribapen dokumentua hau da, deskribapena. Ba, sakatuko dut, eta badago ja. Orain gauza oso importante bat, eta berriro gaude hori nola funtzionatzen duen Driveekin. Nik egiten ditudan dokumentu guztiak eta ikasleek egiten dituzten dokumentu guztiak gordetzen dira Driveen. Ez naiz inoiz joango ikustera, ikusiko ditut hemen. Baina importantea, hemen daukat orain aukera berri bat. Bale? Eta sakatzen badut jokian, agertzen zaizkit hiru aukera. Fitxategia ikus dezakete ikasleek. Uzten badut horrela bakarrik ikusiko dute. Ezin dut editatu, ezin dut idatzi. Fitxategia edita dezakete. Bale, orain bai edita dezakete. Baina kontuz, dokumentu hau, horrek esan nahi du guztiek lan egingo dutela dokumentu berean. Eta nik hori ez dut nahi. Nik nahi dut bakoitzak berea izatea. Momentu horretan erabili ahal dut hori, eh? Beitu, egin ahal dut, bururatzen zait orain. Baina egin ahal dut, fitxategia edita dezakete ikasleek. Eta gero, norentzat da hau? Eta aukeratzen badut, 3 edo 4 ikasle bakarrik, horiek lan egingo dute taldeka dokumentu horretan. Bale? Taldeka lan egingo dute. Bakarrik nik aukeratzen ditudan, 3 edo 4 hemen. Eta horrela egingo du dokumentu batzuekin, komeni bazait, taldeka lan egitea dokumentu berean. Baina orain ez, komeni zaidana da, egin ikasleentzako kopia bana. Ikasle bakoitzak jasoko du kopia bat. Eta lan egingo du bere kopian. Ya está. Besterik ez, bale? Venga, ba orduan berriro eskuinera. Monoalpidea, irakasle guztiak, eta kontuz puntuak. Por defecto beti hartzen du 100 punto. Gu normalean ohituta gaude, lan egiten 10 punturekin. Ba, bueno, jartzen dugu 10 puntu eta ya está, bale? Eta batzen dugu 0 bat. Epe muga, jarriko diogu epe muga, ba, berdin. Sakatzen badugu, jarri ahal dugu zein egunetan amaitu behar duten, ba, venga, hala, 17rako egon behar da amaituta. Eta ordua baita ere aukeratu ahal dugu, baina, bueno, hala, ordua berdin zaigu. Ordu hori, bale? Jarri ahal diogu muga bat, edo utzi mugarik gabe. Gairik bai, noski, euskera kasu honetan, deskribapen bat baldin bada, jarriko dugu euskera. Eta hemen dago orain botoi berri bat, argibideak. Googleek askotan, edo ez da esateagatik egunero, aldatzen ari da gauzak. Eta batzuetan sartzen gara, eta jo, leiho hau aldatu da, edo hau ez zegoen lehen. Bale? Badago denbora osoan pixka bat gauzak berrizten. Nik konparatzen dudanean, Microsoft eta Google, beti esaten dut, antzeko lan egiten dute. Microsoft orain dauka 3, 6, 5 plataforma. Komentatu duzu eskolan? 3, 6, 5 plataformarena? Bueno, ba, Googleek bazeukan eginda bere plataforma, Google Suite. Eta hor badaukagu, hojas de cálculo, dokumentuak, aurkezpenak, denetarik, ezta? Eskoletan joan gara hartzen Google Suite gainera doan zelako, ohitu gara lan egiten plataforma horretan gauza guztiak egiteko, eta orain delegaritzak egiten du, bueno, orain ez ja, bazeukan eginda, egiten du kontratu bat Microsoftekin, inplantatzeko 3, 6, 5, ba, eskoletan. Plataforma antzekoa da. Gauza berdina daude. Un editor de texto, una hoja de cálculos, presentaciones, gelak sortzeko. Arazoa zein da? Asko zailagoa dela. Asko zailagoa. Googleek egiten ditu gauzak oso sencillak, oso arruntak, oso intuitiboak. Classroom adibidez eske oso intuitiboa da ikusten ari garen guztia. Buelta bat egiten baduzu, pixka bat ikusita, ya está. Baina Microsoftena konplikatua. Potenteagoa behar bada, baina askoz konplikatuagoa. Zein da arazoa orain? Eskolek noski jarraituko dugula erabiltzen el Google Suite, que no nos saquen ya de ahí, nahiko esfortzua egin dugu horraino ailegatzeko. Ez dakit zein puntutaraino, delegaritzak nahi izango duen inplantatu, behartu edo auskalo. Ez dut uste. Eta eskola guztietan emango digute aukera erabiltzeko Office hiru sei bost, baina guk esango dugu ez, ez nahi ateratzen ja de Google Suite ni pa Dios. Vale? Hori da enteratzen dudana. Bueno, ba hori, Googleek egiten ditu gauza simple, errezak, intuitiboak, eta orduan, ba, bueno, egunero joaten da pixka bat, eguneratzen eta gauzak aldatzen. Hemen adibidez, argibideak berria da, eta hemen egin ahal duzuena da errubrika bat sortu edo errubrika bat erabili. Ni egiten ari banaiz adibidez orain deskribapen bat, egin ahal diet errubrika bat ebaluatzeko, ba, nola egiten den deskribapen bat, ez da? Nola baloratu, segun nola egin duen, badakizu zuen errubrika bat. Zuen batzuk, ba, adjektibo pilo erabiltzen du eta oso ondo, ba, hala, 5 puntu. Ba, ez du hainbeste erabiltzen, hala, 3 puntu. Bale? Hori, hartu ahal duzu internetetik eta ez lehen hartzen baduzue aurrerako errubrika bat, beitu inportatu, kalkulo orria zerbitzutik. Jaisten baduzue bat, en una hoja de cálculo, erabili ahal duzue ja hemen zuzen. Ikasleei emateko. Zer? Galdera bat egon da. Venga. Baina, eta sortu ahal duzue. Ez gara sartuko askorik, eh? Sortu ahal duzue, eta sortzeko, ba, beitu berriro. Hemen daukat puntuak, ba, adibidez hemen jarriko ditugu 5 puntu. Eta idatziko dugu hori, mailaren izena goi maila, eta azalpena, adjektiboak erabiltzen ditu, ez dakit zer, pi, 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 pi. Venga, gehituko dut beste bat. Honek balioko du 3 puntu. Eta izango da maila, sartzeko maila. Ba, bueno, ez du hainbeste adjektibo erabiltzen, pixka bat, bale? Egiten diogu hor, haiek ikusteko nola ebaluatuko dudan nik, horretarako balio du rubrika bat, ikasleek jakiteko nola ebaluatuko duen irakasleak lan hori, eta ya está. Bale? Amaitzen dugunean, joan gara gehitzen irizpide batzuk, nahi ditugunak, eta amaitzen dugunean gehitu irizpidea. Bale? Orain ez dugu egingo, itxi. Bale? Ba, aztertu. Ez dut nahi. Venga, ba, orduan ja sortu dugu lana. Eskuineko zutabean bete dugu bete behar duguna, eta ya está, sortu lana. Venga. Venga, sortzen ari da. Bale. Venga, eta orain bai. Berriro joango naiz ikaslearen kontura. Ikusteko nola egiten duen lana. Eta ikusteko behar bada oso garrantzitsua dena Classroom honetan eta G Suite honetan. Interakzioa, bale? Ikasle eta irakaslearen artean. Joango naiz ikaslearen kontura, venga, zein zen, uste dut hau. Venga, eta bere gela. Bere gela zegoen hemen. Venga, banago ikasle moduan, ikasle 0 2 hori, Beitu, baldin banoa al tablón, hemen dauka ja, José Claro ha publicado una nueva tarea, deskribapena. José Claro ha publicado un nuevo material, ornodunak. Publikatzen dudan guztia agertzen zaio. Hemen sakatzen badu joango da zuzen zuzen a la tarea, bale? Baina joango gara hemendik. Badoa al trabajo de clase eta ikusten du inguru ornodunak, a ber, kargatuko dugu berriro. Bale, venga. Beitu, lehen ez zen agertzen, errefreskatu behar delako orria, bale? Venga, PPP, itxiko dugu hau. Bale, hemen dago deskribapena. Hori da lana, eta ikusi ja baita ere desberdintasuna. Materiala, lauki bat edo, folio bat, eta etiketa bat goian edo, eta den barratxo batzuk. Lana, bale? Ikono desberdinak ditu. Bueno, ba, sakatzen du lanean, eta ikusten du bertarea, edo zuzen zuzen, sakatzen du dokumentuan. Bale, hor dago ikaslea ja, dokumentua zabalik, eta bueno, deskribapena egin. Bale, a ber, hemen kontuz, bale, jarriko naiz, venga. Atzean, bueno, beitu, bazegoen, bai, bazegoen egin gara bada, baten batek idatzi duelako zeo zer. Baina, bueno, hemen ikaslea sartuko da, eta hasiko da deskribapena egiten. Bale, jarraituko du egiten deskribapena, pum, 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 bale? Eta ez du ezer egin behar, kontuz hemen baita ere, Google dokumentuak, kalkulo orriak eta bar, gordetzen dute dana automatikoki. Eta batzuetan orain, batzuei bururatzen zaie, bueno, ba, hemen daukat konpartir hori egin beharko dut, ez da, partekatzeko irakaslearekin. Ez, ez duzu ezer egin behar, dana egiten da automatikoki. Ikasleak amaitzen duenean egiten, ixten du dokumentua, eta ya está. Bale? Orduan, baldin badoa bertarea, hemendik sartu ahal da baita ere dokumentuan, Hemendik sakatuz, bertarea. Eta hemen sakatuz, sartzen da dokumentuan, eta idazten du, bale? Venga, hor dago, pi, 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 pi. Venga. Venga, hor dago idatzi duena. Bale, ba, amaitu du, ixten du. Eta bertarea hori, entregar, ya está. Hemen badauka beste aukera bat. Eta da, añadir o crear. Batzuetan eskatu ahal diogu berak egindako dokumentu bat, Esan ahal diogu, beitu, hala, ornodunekin utzi diogu materiala, eta hurrengoan izango ahal da lana, gero jartzen diogu lana. Eta esaten diogu, aurreko dokumentazioa aztertu, eta gero egin PowerPoint edo egin aurkezpen bat ornodunei buruz. Edo sailkatu ornodunak, Word batean, edo ez dakit zer, edo dokumento batean. Ba, Eskatu ahal diogu hori, eta nola jarriko du bera gero hemen añadir o crear. Vale? Egingo du bere dokumentua eta hemen gehituko du. Orduan ikasleek ere gehitu ahal dituzte dokumentuak, haiek egindakoak. Baina, bueno, kasu honetan, baita ere. Bai, baina beitu, hemen agertzen da, comentario privado. Hemen sartu ahal du komentario bat irakaslearentzat bakarrik. Ba, oso zaila iruditu zait hau, edo ez dakit zer, bale? Baina bakarrik irakaslearentzat. Venga, orduan, hemen suposatzen da bete duela entregatuko du. Vale, entregar, esaten diozu entregar un archivo, ba, vale, entregar. Ikasle moduan nago, eh? Batzuetan bueltaka nabil ikasle irakasle eta nahasten zarete eta esaten duzu, jo, ze historia. Zuek ez zarete inoiz egongo ikasle moduan. Orduan, hori pixka bat ahaztu ikusten dugunean, bale? Venga, badago berriro irakasle moduan. Eta sakatzen badut deskribapenean, ikusten dut batek entregatu didala ja. Bale? Batek entregatu dit lana. Ba, bueno, ikusiko dut lana. Sakatzen dut, eta hor dago. Hau da, nota jartzeko, bueno, lanak konsultatzeko, zuzentzeko eta nota jartzeko leihoa, bale? Sakatu dut bakarrik entregatuta dagoen batean. Hemen agertzen da entregatuta daudenak, esleituta daudenak, hemen kasu honetan ez dago, baina oraindik entregatu gabe daudenak agertuko ziren, <clears throat> hemen azpian. Venga, badaukat bat. Ba, ikusiko du zer egin duen ikasleak. Sakatzen du gainean, eta ikusiko du zer egin duen. Bale, hor agertu zait dokumentua, baina beitu, hemen agertzen da dokumentua, eskuinean agertzen da, zutabe bat kalifikatzeko baita ere, hemen bertan jarri ahal diot nota baita ere, baina dokumentua, bueno, ez dakit ondo ikusten dudan, ikusi ahal dut hobeto. Sakatzen badut hemen, laukitxo honetan, gezia daukana, ikusi duko dut dokumentu osoa, hobeto ikusteko, bale? Handiago eta hobeto eta argiago ikusteko. Bale. Hor dago ikasle horren deskribapena, eta orain dago hori interaktibitate hori, nola zuzendu ikasleari dokumentua, bale? Eta hau da oso importantea. Google Suite sortu zen entrepresara zuzenduta, lan taldeko lanak egiteko, bi edo hiru pertsona lan egiteko dokumentu berean, bale? Eta gero ja esportatu zen eskoletara, bale? Primera etorri zaigu, eta bueno. Venga, ba, suposatu. Bueno, berdin. Gustatu, suposatu txarto jarri duela, bale? Hartzen dut txarto dagoena, izan ahal da hitz bat, paragrafo bat, nahi duzuena, eh? Eta gero egiten diot iruzkin bat horretan. Beitu, testua hartu dudanean, hemen agertu da gehi bat. Bale? Beitu, hartzen badu berriro testu bat, agertzen da gehi bat. Gehitu iruzkina. Ba, hori gehituko diot iruzkina. Ba, zuzendu hau edo nahi duzuna. Edo ortografia zuzendu, edo oso gutxi egin duzu, edo hau hobetu ahal duzu, bale? Egiten diozu iruzkin bat. Eta ya está, iruzkin du. Ya está. Egin ahal dira nahi dituzun iruzkinak. Baso asko zuzentzen eta markatzen iruzkinak. Venga, berriro, ixten dut ezer egin gabe, ez dut ezer egiten. Badaude eginda ja iruzkinak, ixten du dokumentua. Bueltatzen naiz aurreko orrira eta orain esaten diot itzuli lana. Ez dio jarri nota, zuzendu behar duelako, bale? Itzuli lana. Bale, itzuli lana, bai. Itzuli lana. Bale. Itzuli diot, nota jarri gabe, eh? Orduan, berak orain egin behar duena, venga, non dago deskribapena, bai. Venga. Orduan, berriro ikasle kontura, bale? Eta berriro zuek ez, moskeatu hainbeste buelta, eh? Zuek egingo zarete beti irakasle moduan. Beitu hemen, bai, bueno, el trabajo deskribapena. Venga. Beti bueltatzeko edozein momentutan bagaude, edozein horretan baldin bagaude eta pixka bat galduta, beti sakatzen badugu Gelaren izenean, bueltatuko dugu, edo bueltatuko gara orri nagusira. Venga, ikasleak, bueno, hasteko bere Gmailan jaso du mezu bat esaten irakasleak bueltatu dizu dokumentu hau, bale? Beti doa loturik Gmailarekin. Eta ikasleak, bai, beti jasoko du Gmail bat esaten zer egin duen. Bueno, ba, ikusten badugu hemen bere tarea, ikasleak ikusi du hori bueltatu diola tarea, ba, berriro ikusten du tarea eta sakatzen du. Eta ikusten du irakasleak, venga da, egin diola iruzkin bat. Hor dago markaturik. Ikasleak ikusten du iruzkin bat egin diola. Eta orduan ikusiko du zein motatako iruzkin edo komentario, bai, egin dion, bale? Zuzendu hau. Ba, bale, venga, ba, ya está. Ba, zuzenduko du. Hala, oso, oso polita. Ya está. Zuzendu du, eta zuzentzen duenean, ba, sakatzen du el tik esaten eginda daukala. Ya está. Bale? Hori zuzendu duela. Eta berriro, konpondu egin dudana, ba, bueno, hala, ixten du lana eta berriro entregatzen du. Bale? Konpondu egin du, berriro entregatu. Ikasleek hartzen dute, minutu pare batean, sartzen dira eta ikusten dut eta maniatzen dute problemarik gabe. Badauka aukera anulatzeko, ui, jo, ez ahaztu zaizu zer jartzea. Anulatzen du, sartzen da berriro eta konpontzen du. Bale? Baina, bueno, venga, entregatu du. Venga, bagoaz orduan gelara, venga, hasiko naiz galtzen pixka bat. Bai, venga, eta berriro, bueltatuko naiz gelara. Irakasle moduan ja berriro, eh? Venga, berriro entregatutakoak bat, venga, deskribapena, hala, ikusiko dut osoa, ondo ikusteko, hau ez da zergatik egin behar, eh? Irakurtzen baduzu hemen eta ikusten baduzu ondo dagoela, ya está. Baina, bueno, hobeto ikusteko beti, zabaltzen dugu osoa eta bar. Venga, oso oso polita, bale, zuzendu du. Eta orain ja, ondo dauka. Venga, ba, jarriko diot nota. Jarri ahal diot hemen, nota, bale? Edo jarri ahal diot, bueltatzen banaiz, atzera, gelara, bale? Hau joango naiz ixten, bueltatzen banaiz gelara, ba, hemen jarriko dio nota ja. Venga, nahiko ondo egin du, 9 bat jarriko diot. Bale? Eta orduan, oraindik ez dago bueltatuta nota, agertzen da gordetzen, baina gero agertzen da zirigorroa, bale? Orduan, sakatzen badut 3 puntuetan, itzuli. Bale, jakinarazpen bat bidaliko zaio ikasleari, beti jasoko du jakinarazpen bat, bale? Gmailen bidez edo bere kontuan. Hemen baita ere egin ahal diot iruzkin pribatu bat, ba oso ondo lan egin duzu, primeran egon da, ez dakit zer, eta ya está, eta itzultzen dio nota. Bale? Ya está. Hori, lan hori ja bukatuta, zuzenduta, eta bat. Baina horretan, interakzio horretan, nola egin ahal dizkiodan nik ikasleari iruzkinak eta nola berak konpondu ahal dituen, oso oso importantea, eh? Bale? Venga, bale. Bueltatuko gara gelara, eta joango gara ikusten ja notak. Nota badauka jarrita, orduan ja agertu behar zait hor, bale? Ba hor daukat ja. Deskribapena, ikasle 02, 9. Bale? Gero joango gara ikusten poliki-poliki hala nola gehitu nota horiek, nola joango diren gehitzen eta handitzen, ezta? Eta bueno. Venga, laurden bat falta da, orduan, behar bada ikusiko dugu beste gauzatxo txiki bat, utziko dugu biharko, edo hurrengo astera, utziko dugu ba, lan galdeketaduna, hori bai askotan erabiliko duzue, batez ere testak direlako eta galderak eta bar, ezta? Bueno, baina hemen amaitzeko honekin, eta ja notekin jarraitzeko, bale? Badaukat aukera jaisteko nota guztiak en un Excel. Eta orduan, hor izango ditut, nire ordenagailuan, Aldaketak egin nahi baditut, edo kopia-pegak, edo ez dakit zer, nahi duna danerako, bale? Eta hemen bai, nik batzuetan komentatzen du, joe, komplikatu du bizitza hemen pixka bat, Googleek. Notak baldin badira, ba esango nuke, bueno, ba hemen notak atalean egongo dira, notak, ezta? Bai, horrela taula batean, bai, baina ez Excel hori. Bale? Notak gordetzen dira gaika? Nota, gaiaren Notak izango dituz, nola? Guk jarri dugu, adibidez, euskera egin dugu ez dakit zenbat lan. Agertuko dira euskera egin ditugu lan notak? Ez, agertuko dira, ez, agertzen dira, bitu hori ez dut inoiz kontrolatu, baina bai, ez dago adibidez, ez dakit, esan nahi duzuena, adibidez hemen goian beste zutabe handi bat, euskera eta euskerako guztiak, mate eta mateko guztiak, ez da? Ez, ez, egiten ditu guztiak, tun, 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 uste dut, eh? Uste dut, bale? Venga, orduan, esaten dut, bueno, nondik jaitsi notak? Hemen badaukat, eta batzuetan agertzen da, eh? Eta ja erabili dugu. Tuerka bat, baina hemen berriro xehetasunak agertzen dira, gelaren xehetasunak, bale? Orduan, notak jaisteko Excel batean, joan behar gara berriro hori a las notas, bale? Entregatutakoak 0, eta hemen, leiho horretatik, notak jartzen ditugun eta lanak jartzen ditugun lekutik, hor bai jaisten dira, bale? Gogoratu, leiho honetan nota jartzearena eta lanak ikustearena. Orain bai dago hor erlojua, baina sakatzen badut, agertzen da beste gauza bat. Kopiatu kalifikazio guztiak Google kalkulo orri batean, deskargatu en CSV, baina hori ez egin inoiz, CSV dira un formato que ez da taulena, komak separaturik, eta gero zabaltzeko, zaila, bale? Bueno, ba, kopiatu kalifikazio guztiak Excel batean, kalkulo orri batean. Bale, eta hori daukat, kalkulo orri bat, nota guztiekin. Bale? Hemen bakarrik dago arrasto txiki bat, bale? Eta da, ni baldin banoa nire drivera, pi, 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 venga. Ah, zabalduko dute. Beitu, oraindik ez dut zabaldu drive ezertarako, eh? Baina esan dizuet, driveen gordetzen dira lan guztiak. Guztiak, eh? Banago nire driveen, irakaslearen driveen, eta hemen nire unitatean badaukat Classroom karpeta bat. Classroom, besteak dira nik sortutakoak, praktikak egiteko eta bat. Baina Classroom berak sortu du. Eta hemen barruan, Classroom barruan badaukat Monoal Pilar gela, hauek dira beste bi lehen frogak egiteko erabili dudana, bale? Eta ditudan gela guztiak, Zuazo, Jesuiten Line, Ezabatzeko gela, ditudan gela guztiak daude hor. Eta hor barruan daude bakoitzari dagozkion dokumentuak. Baina ez zarete ez sartuko ere, ezertarako dana egingo duzue Classroometik, eh? Deskribapena, ba, beitu ikasle 02 dokumentua, hor dago, bale? Konsultatu ahal dut hortik baita ere. Baina ez duzue ez da erabiliko ere, eh? Bueno, arazo txiki hori. Classroom karpeta horretan gordetzen dira kalifikazio guztiak. Eskatzen ditudan kalifikazio guztiak gordetzen dira leku berean. Hori momentu batean da, ez dakit akats bat edo bai konpondu behar duten gauza bat, ezta? Suposatzen da gela bakoitzean gorde behar zirela notak. Gela bakoitzeko notak bere gelako karpetan. Baina ez, guztia jarraian. Orduan, gela asko baldin badaukat edo askotan eskatzen badizkioet notak, ba izango dute una zerrenda al copón. Zer egingo dut? Ba, begiratu zein izan den azkena, edo, hobeto, momentu honetan, eskatzen dizkiodanean notak, egin ahal dudana da fitxategia mugitu artxibo hau. Mugitu. Eta ez dakit, Driven, mugitu dituzu artxiboak, bada, ba, esploradorea bezala, baina, bueno, beste leiho txiki batean, ez da? Orduan, nora eraman nahi duzu dokumentu hau? Zuzen, zuzen, badoa a la carpeta de Classroom. Eta orduan, egin behar dudan gauza bakarra da, pues, esango al Pilar, gela honetara mugitu nahi dut. Ya está. Ekarri hona, eta mugitu,. Eta ya está. Badaukazu sartuta, ja, gelaz gela antolaturik, bale? Hori komenigarria, eh? Ez, nota eskatzen duzuen bakoitzean, hala, mugitu lekutik eta sartu nota horiek dagokion gelan eta ya está, bale? Eta beti erreza izango da mugitu, Classroom agertuko da, beitu orain ez da agertzen Classroom, gorde dudalako, ezta? Baina normalean agertuko zaizue Classroom karpeta ja zuzen zuzen eta bilatu gela, ya está, besterik ez. Bale? Bestela izango dituzu beti nota guztiak, leku berean, eta behar bada pixka bat galduta. Leku berean baldin badaude, aldi da. Eh? Leku berean deskargatzen duzunean autobus aldatzen duzunean, zertarako? Edo bertan gelditzen dira. Non? Esan duzu denak deskargatzen dira Bai. leku berera. Hortik aukera dago ahazten eta Baita ere. Hori ja da beste gauza bat, ez da, Driveen kudeatzea. Baina nik hemendik hartu ahal dut, adibidez, ez dakit, hala, hau, hartu ahal dut, eta eraman, arrastratzen eraman, jo, egingo dut hemendik, beste karpeta batetara, bale? Eramaten dut, ez dakit. Edo egiten dut baita ere mugitu, eskuineko botoiarekin mugitu, eta eramaten duzuena duzuen lekura. Baina hartzen baduzu ohitura, ba, justu zabaltzen duzuenean, ba, hori ja, mugitzeko ja momentu horretan, hobeto, bale? Eta orduan ez, zabaldu eta edozein puntu ez da agertuko duela hemen. Zabaldu duzu eta sartu duzu karpeta baten ja hemen ez da geldituko. Ez, ez da geldituko hemen, hori ja mugitu dut, eta egon behar da Munoa karpetan. Hor dago ja. Kalifikazioak Munoa eta tal, bale? Gehiago baldin badaukazu, ba, bueno, ba, fijatu datan. Zein izan da, jaitsi duzun azkena, eta ya está, bale? Ba, venga. Zein? Nola ezberdindu ditzakete ikasleek eginda dauden eta egiteko dauden lan berriak materia horretarako taulan? Eginda daudenak eta eginda ez daudenak? Ba, beitu hemen, takatzen badugu, hemen ez dira agertzen. Baina hemen, taula honetan, beitu agertzen dira ja, bueno, agertzen dira sailkatuta, kasu honetan kalifikatuta daudenak, ikasle 02 jarri dio nota, gehiagorik ez daukadanez ez da gehiagorik agertzen. Baina normalean bai agertzen da hemen, entregatutakoak, esleituak, oraindik entregatu ez dituztenak, eta nota jarrita daukatenak. Ikaslea, no? Gauza bai ikaslea sartzen bada, Drivean ikusiko du. Ez. Sartzen bada han, badaki egin duen. Ez. Ikasleak bere Classroom karpeta, a ber, Ikasleak bere Classroom karpeta izango da baita, izango du baita ere bere Classroom karpeta bere Driven, baina bakarrik egongo dira berenak. Bai, baina, adibidez, badago honetan Classroom, hau eta ikusten du, faltatzen zaiola gauza bat egiteko, eta entregatu duena, berak ikusten du. Zer Bai. egin behar duen eta zer egin behar duen. Eta, bai, normalean, egin ahal du, ba, beitu, fecha de entrega próxima, Juju, no tienes que entregar ninguna tarea, ver todo, vale? Eta hori ikusiko du, entregatu gabe dituen lanak, vale? Kasu honetan ez dauka ezer, baina hemendik ikusiko du, zer falta zaion entregatzeko, vale? Bueno, hemen utziko dugu. Hurrengo astean jarraituko dugu, ba, edo hasiko gara egiten. Eta joan gara ikusten ja gauza batzuk, aurkezpen horretan atzerago daudenak. Ikusten badugu lan galdeketaduna, ba, izango da ja birpasatzea eta zuek hastea lanean, eh? Hori bai, egun horretarako, azkenengo egunetarako saiatu, ja zuen gela montatzen, baldin badituzu ja emailak, ba, montatu gela, jarri zeo zer behintzat hasi lanean. Insistitzen du gauza batean, eh? Martxan jartzen baduzue jarri, ja. Edozein momentutan konfinatuak gara berriro, eh? Bueno, edo umeak konfinatu. Eta benetan, desberdintasun handia dagoela, eh? Umea altxatzea, ikaslea altxatzea, eta sartu Classroomen, eta hori izan ja, eguneko edo asteko plan osoa eginda, eske ez dauka zer ikusirik. Eta komunikazio guztiak, material guztiak, lan guztiak. Eta ez, bueno, orain begiratu du Gmailen, a ber ea dagoen zeo zer. Ui, utzi dit bai, Driven, joango naiz Drivera. Ui, ez dakit zer daukala. Ez da era, bale? Funtzionatzeko era. Eta erreza eta funtzionala. Bale? Bueno.